Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, Fernando Urre izango dugu Innova Navarra proiektuari buruz hitz egiteko, eta ondoren Lazaro Elizalde etorriko da Zabalsantxe ekimenaren berri ematera. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1801 euskarazko antzerkia debekatu zuen Espainiako gobernuak. Zehazkiago, Espainiako estatuko antzokietan gaztelaniaz ez ziren piezak antzeztu, abestu zein dantzatzeko debekua ezarri zuen. Gortetik kanpo antzerki eta konpainia komikoak arautzeko jarraibideen bidez eman zuen agindua. 1867an, Espainiako erreginak agindu berria eman zuen. Gaztelania ez ziren hizkuntzak alboratzeko, hizkuntza nazionalaren erabilera orokortzeko xedearekin. Euskararen gainbehera azeleratzen hasiko zen garai hauetan. 1973ko irailaren 11an Ameriketako Estatu Batuen laguntzaz emandako estatu kolpeaz geroztik agintean egon ostean, Pinochetek bere kalkuluen kontra 1988ko urrian egindako plebiszitua galdu zuen, eta demokraziarako trantsizioa abiatu behar izan zuen. Bere zigorgabetasuna ziurtatzen saiatu zen agintaldi amaieran, dena den. Hurrengo urteetan zigorgabetasun hori deusestatzen joan ziren arren, epaiketarik gabe hil zen diktadorea 2006an. Diktadurak 5.000 eta 15.000 hildako artean eragin zituela kalkulatzen dute talde memorialistek, gehienak jende ezkertiarra, beste 300.000 preso eta 100.000 erbesteratuz gain. 50.000 pertsonatik gora torturatu zituzten. Hainbat urteren ondoren, 2004ko martxoaren 11an, Madrilen atentatuak egin zituen Al-Qaedak. 4 trenetan lehergailuak jarri zituzten, eta 183 pertsona hil zituzten, Espainiaren historiako atentaturik larrienean. Espainiako hauteskundeak ziren 3 egunera, eta inkesta guztiek zioten Jose Maria Aznarren Pepek irabaziko zituela berriro. Hasieran, etari egotzi zioten egiletza, baina orduak aurrera joan ahala gezurtatu arren, Pepek gezurrari eutsi zion, gobernuak Irakeko gerran parte hartu izana baitzegoen erasoen atzean. Pepek hauteskundeak galdu zituen azkenik. Azkenik, 2011ko martxoaren 11an, istripu nuklearra gertatu zen Fukushiman. Japoniako kostaldean lurrikara handi batek eragindako tsunamiak harrapatuta, Fukushima lehenengo zentral nuklearreko 4 erreaktoreen hozte sistemek huts egin eta 3 lehertu egin ziren. Txernobileko istripuaren ondorengo hondamendi nuklear handiena izan da. Tokio hiriburua ebakuatzeko zorian ipini zuen eta kutsadura erradioaktibo handia zabaldu inguruko lurretan bezala airean eta ozeanoko uretan. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Aste azkenean, Kondestableko zibiboxean egun osoan zehar, musika, eskultura, arkitektura, dena da berbera, Oteizak dixit. Esku hartze artistikoa Idoia Lehatxeren eskutik, File Minon. Martxoaren 12an, ostegunean, Unibertsitate Antzerkiaren 28. amabostaldia baita ere, Mutis por el Fororen El Ángel de la Musikaren moldaketa, arratsaldeko 7 Iturramako zibiboxean. Azkenik, larun batean, familia ikuskizun musikala egongo da Iturramako zibiboxean. Goizeko 12:00 gazteleraz eta arratsaldeko 6 euskaraz. Soinuak haizeanen eskutik, emozioetan zehar bidaiatzeko kontzertu txundigarria izeneko ikuskizuna. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroan sexu indarkeriaren biktimen ia erdia adingabekoak dira. Lehenengo puntuan, Iruña haurren babesa jorratzeko zentro bihurtzen da. Bigarren puntuan, ireki berri den zentroa harrera espazio bat da, arreta espezializatuan mugarri bat dena. Argazki nagusian,
Pradales lehendakaria, Euroeskualdeko buru kargoa hartu zuena, Txibite foru presidentearekin eta Matie Berger Akitania Berriko kontseilariarekin, Gasteizko ajuriaenean. Honen titularrean, Txibite eta Pradales sinkronizatuta. Nafarroaren, EAEren eta Akitaniaren arteko lankidetza sendotzeko ahalegin bikoitza egin dute. Tartean, Hitiumek 2027tik aurrera Nafarroan fabrikatu nahi du. Eskiroz eta Agoitz bateria lantegiaren helmuga probableenak. Horiz, Aimar eta Victor selekzio nazionalerako aurretiazko zerrendan daude. Azpian, Salaberrik Tierra Estellari omenaldia. Ondoren, Usotxaren deia Urraulen Goian. Goian, ezkerreko berrietan, hurrengo diru-sarrera bermatuak enpleguan eta iruzurraren prebentzioan eragina izango du. Jarraian, Carlos Ardanaz hilda, helaren aurka 2 urte baino gehiago borrokan aritu ondoren. Azpian, Ibarrolak 4. xedapen trantsizionala bozkatu gabe ezabatu nahi du. Goian eskuineko berrietan, 19.000 desgaitasuna duten pertsonek aparkatzeko baimena izango dute. Azkenik, gerra laster amaituko denaren aurreikuspenen ondorioz, petrolioaren prezioak jaitsi egin dira. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Eskualdeko gobernuak errenta bermatuaren gaineko kontrola indartuko du. Alde sozialistak aldaketak amaitzen ari dira, eta bere bazkideek mesfidati daude horren aurrean. Irudi nagusian, Irango erreskate ekipo bat, Teherango bombek suntsitutako eraikuntza batean. Honen lerroburua, Iranek borrokari aurre egiten dio. Teheranek Alemaniako base bat erasotu du, eta Estatu Batuek 10 itsasontzi ondoratu dituzte Hormuzko itsasartean. Ezkerreko berrietan, Hitiumek bateria planta 2027rako prest nahi du. Azpian, Mauleonek ukatu egin ditu 120 gizarte langilek salatutako presioak. Ondoan, UPNek konstituziotik 4. xedapen iragankorra kentzea sustatzen du. Goiko berrietan, auto batek Iruñeko jesuiten elizan talka egin du. Bestetik, Herriberriko Puma hilda, Elak Jota. Eta azkenik, erromatarren eta baskoien bizitza. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Lasalle ez dago prest ezkiagaren sexu abusoi buruzko gaitzespenik egiteko. Lehenengo puntuan, Patxi Ezkiagak irakasle zela sexu abusuak egin zizkiela salatu zutenek zera eskatu zioten Lasalleri. Sexu abusuak gaitzesteko eta egindako kaltea onartzeko. Bigarrenean, ikasle hoiek Lasalleri egotzi diote abusuak ezkutatzea. EAEko arartekoak erreparazio kolektiboa eskatu du. Argazki nagusian, Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria. Atzo, Maria Txibite Nafarroako gobernuburua aginte makila ematen ari zaiola. Honen lerroburua, Pradalesek hartu du Euroeskualdeko aginte makila 2028 arte. Jaurlaritzako lehendakariak esan du herrien arteko kohesioa sustatuko duela. Beheko berrietan, Euskararen kontrako oldarraldiari erantzuteko eskatu dute, frogatutzat jo ostean antolatua dela. Ondoan, eskola jangeletako greba bertan bera geratu da, labekin aurre akordioa lortu baitute. Jarraian, etxe zuriak esan du Trumpek erabakiko duela noiz amaitu gerra Iranen. Ondoren, larrialdi kimikoak bizilege bihurtu dira Petronor inguruko bizilagunentzat. Azkenik, Mio Marito deitzen zion argitaratu du Agirrek, amodioa umorez arilkatuta. Goiko berrian, aitzindariak, mende bateko feminismo abertzalea. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Hitiumek 1000 lanpostu sortzeko asmoa du Nafarroan duen lantegian. Bateriak eta energia biltegiratzeko sistemak fabrikatzera dedikatzen den Txinako enpresak 400 milioiko inbertsioa eta 2027an bere jarduera hasiko duela iragarri du. Non kokatuko den oraindik zehaztu gabe dago. Argazki nagusian, saria Kastelsentzat borroka eta konpromisoa bizitza batengatik.
Miguel Castelsek atzo jaso zuen Monzon Ganura saria, Olaso Dorina Furmlanak eta Bergarako udalak emana. Herrialde honetan bizi diren pentsalari utopikoen lana aitortzeko, zorionez asko baitira. Tartean, txertoak. Osasun Ministerioak atzeratu egin du dagoeneko publikoa den informazioa parlamentura bidaltzea. Bestetik, akordioa. Sindikatu gehienek bertan behera utzi dute eskola jantokietako greba. Eskuineko berrietan, Goian, euskararen aurkako oldarraldia antolatua dela egiaztatu dute. Bean, Trump Netanyahuk aurre ikusten ez duen irteera estrategia bat prestatzen ari da. Azkenik, UPNek laugarren xedapen trantsizionala indargabetzea proposatzen du. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Patxo Telleria, garai hedonista batean bizi gara eta horren inguruan trufa egiten dut bakarrizketan. Tartean antzerki taldearen bakarrizketa emanaldi bikoitzarekin jarraituko du aurrera irriziklok bihar. Patxo Telleriaren txizatoki bat eszenatokian eta Mikel Martinezek oholtzaratuko duen 14. 7:00 hasiko da umorea eta ironia ardatz izango dituen emanaldia. Eskuineko berrietan, Goian, Amaia Gobillar, lurrazpia ezagutzeko aukera berezia izango da asteburuan. 16. lezeen eguna ospatuko du Lurpea elkarteak asteburuan Hego Euskal Herriko bere kobetan, eta martxoaren 21 eta 22 Ipar Euskal Herrikoetan. Balio historiko zein natural handiko leku hauek bertatik bertara gozatzeko aukera eskaintzen ari dira, eta asteburu horietan deskontu bereziekin jarriko dituzte eskuragarri sarrerak. Zozketak ere egingo dituzte, eta bisita bereziak izango direla aurreratu du Amaia Gobillar Mendukilo leizeetako gidak. Lur gainean gertatzen denak lurrazpian ere badu eragina, eta hori begibistakoa da kobetan, azaldu du. Bean, Lislore dendako loreek ez dute zimeldu nahi. Lislore lora dendak 40 urte egin ditu Iruñeko Alde Zaharrean. Karmele Jeregi jabeari erreportajea grabatu diote bideoz kale nagusiko saltokian. 4 hamarkada betetzera doa bertan. 75 urte egitera doa. Erretiroa hartu nahi du. Dena den, Lislore ez luke itxita ikusi nahi. Beste norbaitek lekukoa hartzea du helburu. Etxe bakoitza bakarra da. Hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eu-en. Kaixo, Fernando, ongi etorri gurera. Kaixo, mila esker, oso gustora hemen, bai. Bueno, konta iguzu pixka bat, gaurkoan zerri buruz hitz egitera zatozen, nondi zatozen, hobeto azalduko dezuzu, beraz, konta iguzu pixka bat. Bueno, helburua da kontatzea, programa Innova edo, egia esan, Innova Navarra. Innova Navarra da, hori, pues, iniziatiba bat, bultzatzen dugu Nafarroko Kutxa Fundazioak eta La Caixa Fundazioak gure jendeartea hobetzeko. Hori da helburua handiena, bai, nagusiena. Eta, bueno, hasi ginen duela 10 urte, hamarkada bat, bai, eta, bueno, hasi ginen Innova Soziala programarekin bakarrik bultzatzen genituen hori, pues, proiektu sozialak bakarrik. Eta normalean Iruñean. Ja gero, urrengo urtean ikusi genuen, ostra, agian kultura zerbait antzekoa behar du. Orduan, sortu genuen Innova Kulturala. Eta, bueno, ongi, soziala, kulturala, eta bai, 5 urte geroago ikusi genuen gure herriek behar zuten zerbait gehiago. Bere bizitza bultzatzeko eta bere bizitza egia esan hobetzeko. Orduan sortu genuen Innova Rurala edo Innova bertakoa eta hori. Eta ja sortu genuen programa Innova, 3 arloekin, soziala, kulturala eta gero errurala. Eta aurten, bueno, egia esan, iaz,
ikusi genuen, jode, bazeunden proiektu batzuk oso interesgarriak, proiektu batzuk agian txikiak, baina posibilitate handiekin, eta, bueno, pensatu genuen, oie, pues agian proiektu horrek, jode, handitu dezakegu. Venga, pues saiatuko gara. Eta, bueno, galdetu asko, galdetu gure gizartean, gure fundazioan, oie, gure gizarteak ze behar du gehiago, edo gure herriak, edo, bueno, pues agian tresna batzuk hori proiektu horrek hobetzeko. Eta 2026an aurkeztu dugu eta aukeratu dugu bi tresna gehiago sortzeko. Bai, programa Innova jarratzen dugu urte honetan aurten programa Innovarekin, soziala, kulturala, bertakoa, rurala, baina gehitu ditugu bi tresna berria. Innova Social Lab eta, bueno, gaztelaniaz, Comunidad de Aprendizaje para la Economía de Impacto. Innova Social Lab, zer den? Bueno, Innova Social Lab da tresna bat, deialdi bat, aukeratu genituen bi helburu, elkar bizitza, migranteekin eta hori, ikusi genuen, egoera, zaila bat dugu normalean herriberan, elkar bizitza ez da arrasa, eta ikusi genuen hori, helburu hori, eta gero herrietan nola kokatu enpresa gehiago, negozio gehiago, orduan enprendimendua. Hori, bi helburu argi, galdetu, ikertu, eta finkatu hori helburu horrek. Eta hori, Innova Social Lab, bere helburua da hartzea bi helburu, eta sortzea bi soluzio, bi proiektu helburu erronka horrek konpontzeko edo hobetzeko. Hori, Innova Social Lab. Eta azkena, Comunidad de Aprendizaje eta hori, da komunitatea bat sortzea, ikasteko, gehiago jakiteko, erdian jartzeko gure esperientzia, beste esperientziak, eta komunitatea horrekin gure helburua da azkenean prestatzea proiektu potentia bilatzeko inbertsioak. Ez da diru laguntzak, bai, diru laguntzak importantiak, eta diru laguntzak bilatzen du hori, helburuak, baina ez, bilatzen ari gara inbertsioak, baina ez da inbertsio arrunta, ez, inversión de impacto. Orduan, hori, benefizio bilatuko dugu, baina ez da bakarrik diruko benefizioak, ez, sozialak, kulturalak, hori da ekonomia de impacto. Ona inbertsioarentzat, baina ona gizartearentzat. Ez dakit, bai, nahiko ondo, bai. Gero sartuko gara pixka bat Innovaren zati horietan, nahi nun pixka bat sakondu gehiago ere bai, traiektorian, eta 10 urte daramazkizue, 10 urtetan bilakaera handia, aldaketa asko, nola aurre ikusten duzue, hemendik aurrera datorkizuena, jarraituko duzue gauzak gehitzen, aldaketak egiten, edo? Bai, dudarik gabe, gure nortasuna, gure ADN da, egin, baina gero probatu, edo jakin gehiago, bai, egin genuen hori, baina orain soluzio hori baliagarria da. Agian ez. Edo agian ikusi genuen hori, egoera bat, baina orain egoera hori aldatzen da, eta gure soluzioa da lehenengoa. Eta oraingo soluzioa, edo oraingo, helburua egin behar dugu orain. Orduan, beti, bai, egin dugu hori, baina nola? Eta funtzionatu nuen? Edo funtzionatu zuen? Bai, jarraitzen dugu. Ez, zerbait aldatu behar dugu. Orduan hori da gure nortasuna. Hasieran, Innova Sozial bakarrik. Hori, Innova Kulturala bakarrik, ez, gehiago. Innova Rurala,
Eta hori da gure ideia eta gure prozesua. Gero, karo, ez da, oso erraza da, hitz egitea, eta bai, dena ongi da. Bueno, batzuetan ez, baina gure helburu da hori, bai. Hala ere, azken 10 urteak ongi joan dira, ze 10 urte betetzea, ez da erresa ez du edonork egiten, zer egin dezue ondo? Bueno, gauza pilo bat, ziurazki nagusiena da entzutea. Ez, badakigu zer egin behar dugun edo hori. Ez. Beti entzun, zer gertatzen ari den, gure gizartean, gure jende artean. Hori, pues, entzun behar dugu, gero, analisi sakona ere bai egin behar dugu, eta ja gero, hori, pues, gure erabakiak hartzea. Orduan, hori da gure prozesua, eta, bueno, gauza pilo bat ongi egin dugu, edo, bueno, egiten ari gara, ez dakit, baina batzuek ez. Eta hori da gure ideia, oie, dena ongi dago? Ziurazki ez. Orduan, venga, ikusi, ikerketa bat edo ikerketa bat egitea, eta ja gero, urrengo pausoa, hobe izan daiteke, ziurazki, bai. Azken urteetan, Caixa Fundazioa eta barrengandik babes ekonomiko bikaina izan duzue, eta aurten ere bai, mantentzen duzue. Bai. Horrekin nobarentzat zer suposatzen du? Eukitzea babes ekonomiko hori eta... Bueno, beti, egia esan, fundazioentzat, bai, la Caixa, bai, Nafarroko kutxa, ez da importantia, badakigu, errekurso horrek badakigu, baina nire ustez importantiagoa da elkarteentzat. Badakite gure babesa jarraituko dugu, agian, bueno, duela 5-6 urte ja finkoa 3 milioiko diru laguntza, baina agian, bueno, etorkizunean ez dakigu, agian gehiago eta agian gutxiago gure dirua ez da infinitoa. Agian etorkizunean aportazioa ez da hain handia, agian gehiago. Baina gure ustez, elkarteek bere ordutegian beti badute otsailean, martxoan, ja fundazioek aterako dute Innova, eta badakite hori badago, eta gure ustez oso importante da guretzat, noski, gure aliantzia oso leala da eta oso potentia da, gure harremana La Caixa Fundazioarekin oso ona da, eta ez daukagu paperik sinatuta edo konbenio, bai, badago konbenio bat, baina harremana ona da. Eta, badakigu urrengo urtean, ziurazki, 3 milioiko diru laguntza egonen da. Agian 3 milioi, 2 milioi eta erdi, 4 milioi, ez dakigu. Baina aliantza hori oso potentea da, indartsua da, eta hori, nire ustez, ematen du lasaitasun handia guretzat, baina elkarteentzat edo enpresaentzat hori partekatzen dute gurekin Innova. Imaginatzen dut, horrelako elkar laguntzain naturala eta erosoak ere laguntzen duela proiektua erraz zabaltzen eta aurrera eramaten. Noski. Karo, gogoratzen dut, hasieran, gure aliantza duela daramatzat 13 urte. Eta hasieran, egoera ez zen hain erraza. Aliantza berria zen, gaztea zen, eta elkar ez dugu ezagutzen. Ez dakit ze gustatzen zaizu. Zuk ez dakizu zer gustatzen naizen, orduan, edo zaidan, baina, denbora gehiagorekin gure harremana oso arrasa da. Eta gure harremana elkarteekin, pertsoneekin, enpresaekin Innovan, errazagoa da. Ezagutzen zaigu, eta hori, gero prestatzen ari gara orain deialdia. Guk beti galdetzen dugu, oie, zer iruditzen zaizu deialdia? Agian aurten, ez dakit, egiten zenuten ez dakit zer, eta ez zaila. Edo, oie,
gogoratzen dut, prentsaurreko batean, elkarte batek, duela ja 6-7 urte, oie, arazo bat dugu zuekin, eta hori, klaro, diru laguntza ematen duzue, materiala erosteko, edo zerbait, eta gure nomina, claro, artista batek zen, artista bat zen, zure nomina, noski, nire lana, claro, batzuetan justifikatu behar dut materialekin nire lana, bueno, pues aldatu genuen oinarriak eta gehitu genuen hori, pues kultura, innova kulturalean, gara hartan, pues, claro, ordaindu dezakegu nomina edo lana edo ez dakit. Claro, beharrezkoa zela eta guk ez genuen pentsatu hori, baina pertsona horrek esan zidan hori eta gero, oie, pues, egia da, gure akatsa da, eta hori, hobetu behar dugu eta egin genuen, eta orain, hori, eta gero ireki genuen innova enpresarentzat, hasieran ez, hasieran bakarrik elkarteak, gero artistak edo pertsona fisikoak, eta ja, orain, enpresa batek proiektu ona baldin badu, gure helburua da, proiektu onenak bultzatzea. Ez bakarrik zureak edo haiek, ez. Proiektu onenak. Eta enpresa batek egiten baldin badu, palantea tira. Aipatzen zenuela orain adibide bat, bai gustatuko litzaidake pixka bat, orain bai Innovako proiektuan sartuta, aurten atera dituzue Innova Social Lab eta komunitatearen, baina aldez aurretik gizarte, kultura eta landa eremuetako. Alko zeniguke eman adibide bana, gizarte, kultura eta landa proiektu pixka bat ulertzeko ere zer den? Bueno, claro, 10 urtez, gutxi bera 500 proiektu, beste ditugu. Orduan, baina bai, soziala, Rural Domus, Altsatzukoa da. Altsatzukoa eta Riberakoa, Iruñetik. Rural Domus da proiektu bat, San Juan de Dios eta Josefina Arregi, San Juan de Dios da ospitalea, Iruñaldean, eta Josefina Arregian, Altsatzuan, erresidentzia bat, arazo mentaleak konpontzeko eta hori. Eta, konpondu genuen proiektu bat, antolatu genuen proiektu bat, formakuntza emateko, gure adinekoak zaintzen dute edo dituzte normalean migranteek. Normalean hori, hegoalde pertsonak edo hori, eta batzuetan ez dute paperik, ez dute formakuntzarik, bakarrik behar dute beharra. Lan egin nahi dute, lan egin behar dute, eta prest daude gure adinekoak zaintzeko? Ziurazki ez. Osea, gogo asko dute, baina batzuetan oso pertsona zaharra zaintzeko prestakuntza behar duzu. Orduan, proiektu horrek formakuntza eman nahi du, eta gero tresnak bere enpresa sortzeko. Normalean, pertsona horrek lan egiten du enpresa batentzat. Eta zein da bere baldintzak, lan baldintzak, agian bere enpresa sortu nahi du. Eta zeatik ez, eske immigrantea eta zaila, tresna batzuk ematen badituzu, agian prest dago bere enpresa sortzeko. Hori da, adibide bat, sakanan, bai? Gero, kulturala, zorionez, iaz Innovak goia bat du, Iruñegan produktora batek, bere izena oso zaila da, Mr. Kafune, sortu zuten korto dokumentala bat, Kafune, eta iaz, goian, lortu zuten goia bat,
dokumental de animación eta hori, edo bai, pelikula de animación, edo korto de animación markatu. Orduan, jode, guretzat oso arro gaude, osea, hitz egiten du gure proiektuak, edo, bueno, bai, gure proiektuak, pues kalitate handia dute. Claro, ez du azaldu, baina urtero aurkezten dute gutxi gorabehera 200 proiektu, baino gehiago, eta bakarrik babesten ditugu 30-60. Orduan, haien maila oso altua da, nota de korte oso altua da, 8 edo 9 10-koa. Orduan, kalitatea handia dute proiektuak, eta hori, kulturan iaz goia bat lortu dugu. Bere goia da, noski, baina gure bultzadarekin. Eta gero, bertakoak eta herrietan izugarriak zaindulen txaldea Leitzan. Hori, ikusi zuten Leitzan bazegoen arazo bat adinikoekin, pertsona zaharrekin. Batzuetan bakarrik bizi dira, eta nola konpontzen, afaria edo bazkaria edo, badago arazo bat. Eta 3 pertsonek pentsatu zuten nola konpondu hori, sortu zuten elkarte bat, sukalde batekin, eta bere hasierako helburua zen janaria prestatzea han, zaindule txaldean, eta gero hartu janaria eta eraman hori baserri batera edo... Baina gero konturatu ziren bere helburua ez da hain ona. Gero ikusi zuten, adinekoek elkarrekin beste pertsona batekin egotea nahi dute. Ez bakarrik afaltzen, noski, bai, edo bazkaltzen, noski, baina beste pertsona batekin edo beste pertsona batzuekin orduan buelta ematen dute proiektuarentzat, eta ez. Adinekoak joaten dira elkartera, bazkaltzera, eta gero, harrapatzen dute taper bat, eta agian gero afaria baserrian edo etxean. Eta proiektu hori oso interesgarria izan zen guretzat, hori da gure filosofia. Bai, zerbait konpontzeko ikusten dugu. Bai, soluzioa ematen dugu. Bai, baina gero, agian soluzio hori ez da honena. Entzun behar dugu, eta entzun eta gero, hobetu behar dugu proiektua, bai, soluzioa egokiena emateko. Social Labari buruz hitz egiten, Social Lab horrek ze erronka sozial lantzen ditu edo nola da pixka bat horren ikuspegia? Bai, hori bi erronka. Egin genuen ikerketa bat, enpresa batekin, Agorarekin, eta, aukeratu zuten bi erronka oso argi. Elkar bizitza, lan egin zuten Erriberan eta Goitzen, hori, ikasteko nola funtzionatzen da elkar bizitza Fiteron, nire ustez, eta Korillan. Ez dut gogoratzen, baina Erriberan ziur, eta gero Agoitzen. Eta ikusi zuten zerbait egin behar dugu elkarbizitza hori hobetzeko. Umeekin, Osea, gure helburua da umeekin. Eta soluzioa pasatzen da sortzean esparru elkarbizitzeko. Osea, enparantza batean ikusten dute hori migranteek edo gazteak, migranteak eta bertakoak banatutak daude, talde batean edo beste talde batean, baina gero eskolan ez, patioan ez, jokatzen dute elkarrekin. Hori, kirol elkartean ez, futbolaz jokatzen dute elkartekin, liburutegian. Normalean, futbolean badaude mutilak, baina gero liburutegian neskak. Orduan, sortu behar dugu esparru gehiago fomentatzeko hori.
esparru elkar bizitzeko hori, pues enparantza ez da esparru honena. Edo zerbait egin behar dugu enparantzan elkar bizitza hori sortzeko. Hori da lehenengo helburua, eta orain, bueno, deialdi bat ireki dugu, eta ireki beti aliantzan. Ez da bakarrik, no, nire elkarteak egingo du zerbait, ez, nire elkarteak ez. Nire elkarteak udalarekin, kirol elkartekin, liburutegiarekin, eta gutxienez 3 agenteekin. Hori da gure ustez, nola konpondu behar dugu proiektu hori. 3 agenteekin. Osea, ez da, ezinezkoa da, zerbait kolektiboa egitea bakarrik. Kolektiboa bakarrik. Ez da ulertzen, antinua da. Eta bueno, hori da lehenengo erronka. Eta gero bigarrena hori, sortzea enpresa gehiago, negozio gehiago, emprendimenduaren bidez. Gure idea da, bultzatzea proiektu bat, herri batean edo herriko inguru batean, eta emprendimendu berria, pentsatzen ari naiz, Lizazon ikusi genuen proiektu oso proiektu ederra, Granja Eskuela Luzamak sortu zuen birbizi. Birbizi da, aprobetzatzea, badakizu, gasna zukua hori, badakizu, edo jogurt zukua hori, lehen zen zaborra, eta garestia zen nola botatzea, zabarrontziak edo hori, eta ikerketu zuten zuku hori oso ona da gimnasioan. Bakarrik da proteína, ez da koiperik, ez da sukrerik, proteína hutsa da. Orduan oso baliagarria gimnasioan. Lehen zen zaborra garestia, eta orain agian da oportunitatea aukera negozio bat egiteko. Orduan, hori izan daiteke proiektu bat, hori, emprendimendu herrian eta emprendimendu berria eta berrikuntzarekin. Ados. Eta komunitatearen aldera begiratzen, aipatzen zenuen, pixka bat gehiago ikasteko, eta zergatik da beharrezkoa horrelako espazio bat sortzea? Bueno, gure jendeartea, gure gizartea, gure errua delako. Gure ardura delako barkatu. Ez da bakarrik, La Caixa Fundazioak edo Nafarro Kutxa Fundazioak edo Nafar gobernuak hobetu behar du gure gizartea. Bueno, noski, gure helburua da, eta Nafarroaren ardura, noski, edo udalak. Baina ez da bakarrik gure ardura da, komunitatearen ardura da. Gure helburua da, tresna honenak jartzea, helburu hori lortzeko, baina ez guk lortzeko bakarrik fundazioak, bakarrik gobernuak, ez. Komunitateak lortzeko, pertsonek lortzeko. Bai, normalean, karo, badugu dirua, edo Nafarroko gobernuak tresna batzuk ditu hori lortzeko. Baina ez da bakarrik, ez, bere ardura da, ez. Gure ardura da, eta, karo, orduan gure proiektuak normalean, ez da bakarrik zure elkarteak, zerbait, ez. Guk behar dugu. Eta gure filosofia innoban, ez da bakarrik, zenbat diru behar duzu? Ez dakit, 100 euro. Zure dirua, ez. Gure proiektua da. Behar baduzu, badituzu 10 euro, jartzen ditut 10 euro, edo 100 euro, edo eta zer. Baina gero, nire ardura da laguntzea. Zurekin proiektua egitea, laguntzen komunikazioarekin. Normalean, elkarte sozialak, batzuetan kulturalak gutxiago, baina sozialak edo herrikoak, ez dute talde bat komunikatzeko. Hori, gurekin egonen naiz.
zer behar duzu? Jode, pues prentsaurreko bat, jode, antolatu nahi dut, baina ez dakit nola, ez dakit non, lasai, konta gurekin, eta egin dugu elkarrekin. Hori da gure ardura, ustez, hori da gure ADN eta gure ideia. Eta orain, atera berri dituzuen Social Lab eta komunitatearekin, zer espero dezue fase berri honekin? Bai, paso aurrera bat ematea. Hori da gure helburua. Programa Innova da eta izan da laborategi onena proiektu pilo bat ezagutzeko eta bai, hori laborategi bat piloto bat egiteko, piloto pilo bat, baina piloto egiteko. Orain ikusten dugu batzuek funtzionatzen duen, eta beste batzuek ez. Normal, gure idea da, inbertsio bat egiteko, eta elkartek edo pertsonek lanea da, ikerkuta hori egitea, edo jokatzea, zaiatzea. Eta orain, ikusten ditugu proiektu batzuk oso interesgarriak. Orduan, Innova Social Labekin eta komunitate aprendizajerekin, proiektu horrek etorri nirekin eta agian zabaldu dezakegu, handitu dezakegu, eta azkenean oso proiektu potente sortzea eta inpaktua oso handiagoa izango da. Eta hori da helburua, inpaktu hori handitzeko. Bai, interesgarria proiektu bat txiki egitea eta oso ongi, oso beharrezkoa da. Baina, beharrezkoa da ere bai, proiektu hori handitzeko eta inpaktu hori handitzeko. Ez da bakarrik agian herri batean, inguru batean, eta gero Nafarroa osoan. Pixkanaka bukatzen joango gara. Zer esango zenioke Innovan parte hartu dezaken proiektu bat hasi nahi duen pertsona bati? Oso erraza da. Ideia ona, ideia potente, pentsatu behar baduzu hori daukazula, ikusi mesedez innobanavarra.es, innobanavarra.es, eta ikusi. Eta gero, ikusiko duzu kontaktu batzuk, orduan, e-mail bat bidali, deitu, badaude telefonoak, badaude e-mail, orduan, hori, konbentzituta bat zegoen, badago, barkatu, prest dago zerbait ona egiteko, mesedez, idatzi, deitu, ideia hau, venga, tira. Eta bai, badago plataforma bat, proiektu hori jartzeko edo sartzeko, markatu. Eta gero, ikusiko dugu, agian, aurten zure proiektu ez da hain prest edo zure elkartea ez da hain handia eta ez dakizu nola deskribatu ongi eta hori, baina oso importantea da, ideia sartzea. Gero, gure filosofia da, ez da bakarrik dirua, ematea laguntzea ere. Orduan, ikasten baldin badugu, ostra, ideia ora, ze ona. Baina, gero, erredakzioa edo ez dakiz zer, ez da hain ona eta agian ez dugu ematen dirua. Baina, kontu zure idea oso ona da, lan egin behar dugu elkarrekin. Eta orduan, beti gure ideia da, mesedez, idatzi, deitu, eta bereziki, sartu zure idea, eta, agian, pentsatzen duzu zure idea oso ona dela, eta agian, ziurazki, ez dakit, lan egiten duzu herriberan, eta agian bastanen norbaitek egiten ari den hori. Eta, ostra, bai, zure idea oso ona da, baina ez da berria, baina, gauza bera da, bosta sola, lan egiten du bastanengoekin, eta agian
ideia hori handitzen ari da hori pues erliberan. Bai, orduan, nire ideia da beti, mesedez, idatzi, deitu, eta gero ikusiko dugu. Bukatzeko, Fernando, ze ekarpen egiten dio Innobak Nafarroako gizarteari? Bueno, gure helburua da oso argia eraldatu nahi dugu Nafarroa. Hobetu nahi dugu Nafarroa. Badakigu dena ez dugu zaila da dena lortzea. Baina gure ustez pixka bat idealista izatea oso ona da, beharrezkoa da gure gizartea, gure jendartea hobetzeko. Orduan, mesedez, elkarteak, pertsonak, enpresak lagunguzue, mesedez, helburu hori lortzeko. Behar dugu haien laguntza. Osea, bakarrik, ezin dugu, dudarik gabe. Orduan, Nafarroa hobetu nahi dugu, baina haien laguntzarekin eta zuen laguntzarekin eski. Mi esker etortzati, Fernando. Zuri barkatu, bai, Lasai, benetan. Bai, nire eskarekin. Ez dakit, bukatu baino lehen, beste zerbait eipatu nahi duzun. Bueno, ez gehiago. Mila esker deitzegatik, mila esker denbora honengatik, eta espero dugu gehiago etortzea eta gauza pilo bat kontzatzea. Nafarroan, bueno, badaude jende pilo bat lan egiten, pentsatzen, oso potentiak, proiektu ederrak, oso onak egiten, orduan bere lekua jarri behar dute eta ziurazki kontatuko dugu. Mi esker, Fernando. Hurrengorako ateak irekita dituzu. Zuei, mi esker. Mi esker. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Gaur fronte bat igaroko da eta eguraldia baldintzatuko du. Goizean zerua estali egingo da eta euritara joko du, batez ere ipar partean. Baina hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, eta oro har euri txikia izango da. Araba eta Nafarroa hegoaldean ateri eutsiko dio goizean. Arratsaldean, ordea, haizeak ipar-mendebaldera egingo du eta euria sarriago egingo du, eta barnealdera zabalduko da. Gauean, atertzera egingo du eta ostarteak zabalduko dira. Temperaturan ez du aldaketa handirik espero eta maximoak 15 gradura hurbilduko dira. Ostegunean eguzkia nagusituko da eta temperaturak gora egingo du. Goizaldean eta goizean goiz behe-lainoa sortuko da eta tarteka hodeiak agertuko dira, baina goizean desagertzen joango dira eta gainerako orduetan eguzkitsu egongo da lurralde osoan. Temperatura maximoek gora egingo dute eta 18-19 graduren bueltan mugituko dira. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da. Goizean hegoaldekoa nagusituko da eta arratsaldean iparraldekoa. Kaixo, eta ongi etorri, Lazaro, gurera, zer moduz? Kaixo, zer moduz? Ongi, zuen izan da, bikain orain bai. Mila esker, gonbidatzeagatik eta gure jardunaldiak azaltzera gonbidatzeagatik. Hortara guaz ba, gaurkoan etorri zera pixka bat Zabalsantxe ekimenari buruz, hitz dela, konta iguzuzuk, hobeto azalduko dezula, zer den Zabalsantxe? Zabalsantxe da, bigarren zabalguneko auzokideon elkartea, eta badan amazkigu urte batzuk, hasieran sortu zenean jende gutxi zen, eta gure ustez zabalgunean jendea nahiko isolatua zegoen, normalean konsideratzen zen merkataritzako gunea zela eta jendea joaten zela ara zerbitzuak erabiltzera edo zerbait erostera eta bertako auzokideok ez genuen bizitza propio bat, eta hasi zen pixkanaka jendea elkartzen, eta pensatzen gu badugu
gauzak kontatzeko, bizitzeko, leku propio bat bereganatzeko eta horren inguruan sortu zen gure elkartea. Noiz sortu zen gutxi gora bera? Noiz duela 6-7 urte, justu pandemiaren aurretik, baina pandemia geldiarazi egin zuen pixka bat sorrera eta gero ja berriro piztu genuen hori ekimena. Eta zer egiten du ekimen honek, zer da praktikan jartzen duena? Bueno, gure asmoa da auzo bizi bat dugula adieraztea eta hortarako orain arte beste auzotako auzokideek egin dutena izan da bizitza luzeago duten aldetikan gurea da hasi ginen jaiak egiten, jai xumeak, eta beste alde batetik hasi ginen baitere kulturaste propio bat sortarazten baditugulako kulturarako zenbait gune gure auzoan daudenak eta horren inguruan kultur aste bat edo kultur jardunaldi bat ekimena sortu zen eta ja aurten 4. aldiz egiten ari gara, sendotu egin dira, badira ekimen gehiago eta aste osoa bete egin dugu eta hori da, orain arte egiten dugun hori eta gero beste ekimen batzutan hartzen gara, adibidez, elkarte energetikoekin ari gara sartzen pixka bat, baina jendeak ekimen partikularrak hor ukitzen ditugu, baina ez da gure helburu nagusia. Zenbateko garrantzia dute auzo elkarteek hiri batean dagoen bizitza sozialean? Bueno, gizaki soziala da eta leku berean bizi diren pertsonen arteko harremanak sendotzea, estutzea, bizia goxoago izatea, uste dut pertsona guztion helburu garrantzitsu bat izan behartzela eta are gehiago kontutan izanik orain gizarte individualago batean bizitzen ari garela, badira komunikabide batzuk eta zenbait ideia individualtasunera jotzen dutenak eta gure asmoa da guk ditugun baliabideak, ditugun izaerak eta ditugun elkarren arteko harremanak sendotzea eta adieraztea badugula bizitza propio bat eta hori harrotasunez ikusten eguztarazi nahi dugu. Gaurkoan hitz egiteko dugun gaia, aipatu dugun ekimen hau, zabaldu zure kultura, deitzen da, ezta? Ensantzatu kultura, ulertzen dut, izenarekin jolasean. Hasi zenetik, 4 urte pasa direia, nolakoa izan da bilakaera 4 urte hauena? Hasieran pixka bat xumeagok ziren, ez zen aste osoa betetzen, baizik eta egun batzuk eta jarduerak hemendik eta handik. Orain ja, osatu dugun egitaragua bada aste osorako ekimen desberdinak, alor desberdinetan kokatua, eta batez ere lortu duguna izan da gure auzoan bizi edo dauden elkarte kideak, merkataritzak eta parte hartze zabalago izatea, adibidez, guretzat oso importantea da, baditugula 130 elkarte edo dendak edo arte estudioak edo denek gure jardunaldietan parte hartzen dutenak bai zuzen edo bai laguntza ematen edo baitare gune propioak ematen gure jardunaldiak egiteko. Eta, horrek esan nahi du zabaltzen ari garela gure oinarria, gure bizitza propioa indartzen ari garela eta horrekin oso pozik gaude. Eta, gauza da, badirela gauza horiek, baina orain arte edo duela gutxi arte modu izkutuan zirela jendea joaten zen, erabiltzen zituen, baina orain azalaratzen ari dira, plazaratzen ari dira eta hain zuzen ere kulturaste honetan nahi duguna da hori baita ere esaten dugu auzoa bizi, kultura bizi. Kulturan oinarritzen diren ekimen asko plazaratzea eta jendea hor bizitzea, baina kanpoari begira. Aipatzen duzu baita ere kalera ateratzea, imaginatzen dut, plazaratzea eta azeleratzea bezala.
Zergatik ematen diozue garrantzia horri, ez dela soilik erabiltzea ez denda horiek edo elkarteek, baizik eta erakustea eta... Pues hori da, azalaratzea gure auzoak baduela bizitza propio bat, jendeak hortan parte hartu nahi baldin badu, alduela parte hartu modu desberdinetan, bai aktiboki, bai erakustean den bidez, bai ezagutzearen bitartez hor parte hartzea, eta baita ere, nolabait esateko, aldarrikatzen ari garela kalea dela gune propio bat gure bizitza areagotzeko eta hobeto elkarren artean bizitzeko. Ez bakarrik konsumitzeko gune bat, baizik eta gure auzokideon artean solasteko eta goxe egoteko. Ze beste espazio mota erabiltzen dituzue aste honetan zehar? Bueno, pues hasieran pixka bat konzentratua zegon, eta orain espazio gune desberdinak ari gara erabiltzen, hain zuzen ere Askatasun plaza, egun batzutan hor badagola ekimen batzuk, batez ere amaieran, gero Gazteriaren etxean, gero badago Gazteriaren etxeak baditu areto bat eta zenbait gelak eta hori aprobetxatzen dugu. Orain ireki berri den Ponpaelo Zibibox erabiltzen hasi gara eta inguruko plazak baita ere hortan baditugu ekimen batzuk kasu honetan, eta baita ere bide beretik ildo hortatik ibiltzeko egin ditugu ibilbide batzuk gure auzoa hobeto ezagutzeko, gure auzoan diren zuhaitzak ongi ezagutzeko paseo bat, ginkana bat, auzotxoko desberdinak hobeto ezagutzeko eta jendeak hor inplikatzeko, baita ere horrelako lekuak jendeak ezagutzen ahal izateko, adibidez, hasieran bazegoen leku bat gure auzoko jende gehienarentzat ez ezaguna zena da frontoi bat. Frontoi bat dago emakumeen etxearen atzekaldean eta normalean erabiltzen zen aparkaleku gisa. Hori aldarrikatu nahi dugu gure auzoarentzat hori probesteko leku ireki bat izatea, eta horrelako leku batzuk nahiko ez ezagunak, nahiko izkutuak direnak, auzokoak direla aldarrikatzen dugu bide batez. Programari buruz hitz egiten, ze jarduera mota edo nolako jarduerak topatu daitezke bertan? Bueno, badira musikaren inguruan, musika eta dantzaren inguruan jarduera batzuk, modu desberdinetako dantzak, adibidez, jauziak edo break edo hip-hop eskola batzukin hartuta, edo baditugu baita ere musika talde desberdinak, koroak, gure auzoko koroak, edo gure ikastetxe bateko orkesta txiki bat dagoela, adibidez, bertso afari bat dugu baita ere jatetxe batean, edo musika elektronikako talde bat baita ere joko du musika leku desberdinetan. Gero bestalde batetik baditugu arteen audiovisualak, baditugu dokumental bat, gaur izango dena, Mari Burruntzi taldekideen ondoan, hoien inguruan hemengo zuzendari batek egindakoa eta hemengo jendeari emakume adintsuekin egindako talde polit bat, eta gero atzo izan zen baita ere beste pelikula bat. Gero badago ostiralean arte pertsona bakar batek umoretsua den aldetik baita ere egingo du hitzaldi hori. Gero baditugu collage edo akuarela eta hori kalean eremu desberdinetan kokatzen ditugunak, eta hori
amaitzeko jai bat izango da larun batean Askatasun plazan. Eta bitartean Gazteriaren etxean badago erakusketa bat, han kokaturik dagona, eta collage, baita ere arte eskolan gure auzoan dagona, hortan ere badago erakusketa finko bat aste honetan zehar. Ukitzen ditugu leku desberdinetan, gero eta leku gehi okupatzen ditugu eta gero jartzun gehiago. Hori esan bari izun, abaniko oso zabala daukazue programazio honetan. Gero eta zabalago ari gara saiatzen eta pixkanaka, naiz eta xumea izan, baina saiatzen gara pixka bat lekua okupatzen eta denok gure auzoaz harro sentitzen. Dagoeneko programaren erdia pasata dago, nolako harrera izan du orain arte lehenengo egunetan? Ona, oso, orain arte jardueretan jende asko etorri da, parte hartu duten, gero eta jende gehiago ezagutzen gaitu, eta gero eta, eguraldiak batzutan laguntzen du, beste batzutan ez, baina, astelehenean izan zen hitzaldi bat, eta ia Gazteriaren etxeko aretoa beterik zegoen Sarasate pasealekua eta Valentzia pasealekua horren historian zehar nolako aldaketak izan diren, eta hori interesgarria izan zen, eta hori ia beterik izan zen, eta ongi. Ekimen askok, esaten dute, honera etortzen diren askok, zaila izaten dela gazteak erakartzea. Zuk berdina esango zenuke? Ez dakit, adibidez, gaur arratsaldean badugu ekimen bat, pixka bat gai horrekin erakarri nahi ditugu, badugu break dance eta hip hop dance hoiek eremu publikoan egingo direnak, eta hoien bitartez irakarri nahi ditugu, zeren eta gazteak izango dira protagonistak, eta beste ekimen batzuk, beste motatako publikoari begira daude, baina horietan pensatzen dugu baita ere astea da edo musik app, musika elektroniko, DJ eta horiekin ere pixka bat erakarri nahi ditugu beste motatako publikoa gazteen beste, baina zaila da, baina horrekin saiatzen gara. Orduan nahi eta egin dezue pixka bat programa ere baliatu alderdi guztietako eta adin guztietako pertsonak erakartzeko. Hori da, adin desberdinetako eta publiko desberdinetako, zeren eta gure auzoa ez da gazteen den auzoa, baina badira gazteak ere, eta denentzako nahi dugula izatea. Ikusiet, badagoela emakumearen liburutegiari buruzko bisita bat ere bai, hori zer da? Emakumeen etxea da, Aintzineko Kontserbatorioa, bada IPSek kudeatzen duen etxe propio bat, non badago liburutegia eta badira txokoak, badira elkarrizketarako lekuak, erakusketarako lekuak, dena emakumeen inguruko pentsatuak eta emakumeentzako liburutegi propio bat berezia, eta baita ere antolatzen diren ekimenak dira bide hortatik, emakumeen ikuspuntutik eginak, eta hori gure auzoan ere dago, baita ere parte hartzen dute eta erakusten dute ze ekimenak antolatzen dituzte urtean zehar eta ze posibilitateak du jendeak hortan parte hartzeko. Zinemari buruz hitz egiten, aipatu dituzu proiekzioak eta badago film bat, arnas batean, eta bertan ikusi dut zuzendariekin solasaldia dagoela. Gaur egun, iruditzen zait, ez dela ohikoena, gaur egun nik uste zinemara joeten gera, edo telebistan bertan ikusten ditugu filmak, zergatik erabaki duzu zuzendariekin solasaldi bat ere bertan jartzea? Hori da, jendea pixka bat erakartzeko, normalean beste ikuspegi bat ematen dio filma ikusteari, eta beste alde batetik zergatik ez, gure Zabalsantxeko jendearen gandik hurbil dagoen pertsona bat dela zuzendari bat. Eta, baita ere,
badugu hori Mari Burruntzi, Iñaki Alforja zuzendaria, baita ere gure auzoan bizi zena, eta Iruñeko emakumeak edo Iruñerriko emakumeak osatzen dute talde hori igerik eta sinkronizatu helduen deitzen dena, eta hori ekimen esperientzia polita adierazi nahi dute, eta perfil hortako emakumeei begira importante iruditzen zaigu, eta baditugu solasaldia hor protagonista pare batekin. Programan artista eta beste hainbat ekimen agertzeaz gain, programa beraren kartela ere okerrez banago artista batek egin du, ezta? Bai, eske zorionez badugu arte eskola gure eremuan, eta horko ekimen bat izan da gure programa diseinatzea, eta hortan laguntza ematen dute, eta baita ere espazio propio bat jartzen dute erakusketa bat egiteko, eta zenbait alorretan gurekin laguntza ematen digute. Hori galdetu nahi nizun, zergatik erabaki duzue baita ere kartela izatea zerbait artistikoa gaur egun hain erresa da kartel bat internet bidez edo inteligentzia artifizialaren bidez egitea, eta erabaki duzue pertsona batek egitea? Hombre, gero eta auzoko eta jende gehiago inplikatzen baldin badugu, gero eta gehiago egiten dugu auzoa, hori da azpitik dugun. Gero eta beste ekimen batzutan, posible baldin badugu jendea, adibidez badugu beste ekimen bat, tombola bat egiten dugu. Eta tombola hortan parte hartzeko egiten ditugun boletoak non merkatariek ematen dute sari txiki bat, eta boleto asko dira, alde batetik auzoan dauden merkatariak pixka bat jendea erakusten ari izateko, hori da auzoa egiten, auzoa sortzea, auzoa ez dakit indartzea, eta kasu honetan hauek presiden eta proposatu genien eta ados ziren. Zuen ekimena alde batera utzita, auzoak nola egiten du auzoa? Badago mugimendua, badago kultura, badago giroa? Bueno, bai, baina orain arte izan da modu pasiboan, eta orain nahi dugu modu aktiboan. Badira akademiak, badira eskola, dantza eskola, musika eskola, koro asko, eta horiek edo arte eskola, edo ikastetxe batzuk, auzoko bizitzan parte hartzen nahi dutenak, eta hortan badira koroak, orkestak, eta horiek badute bizitza propioa, eta guk elkartu nahi ditugu, baina ez dugu ezer asmatzen, ez dugu kanpotik datorren jendea ekartzen, baizik eta bertako jendea pixka bat azalaratzen ditugu, eta gure auzokide parteak direla adierazteko. Horrelako programa bat antolatzea, aste osoko programazio bat, ekimen askorekin, imaginatzen dut lan mardula dela. Nola kudeatzen da hori? Bueno, zorionez, gure taldean badira, bagara, baina batez ere badira, nik horretan ez dut protagonista izan nahi, zeren eta badira talde antolatzailea, eta hortan badira batzuk jubilatuak direnak, eta horiek benetan lan ederra egin dute, bilerak eta lanak eta dena banatu, kartela, proposamenak eta hori, eta lan txukuna egin dute. Zeintzuk izaten dira erronka nagusiak edo zailtasun nagusiak? Bueno, batzutan denak kuadratzea, pertsona guztiak, talde guztiak kuadratzea aste batean, eta aurten, izan da aldaketa bat, zeren eta gure egoitza betidanik izan da aintzineko zibiboxa, eta justu hau antolatzen ari zen bitartean bazegoen Blanca de Navarra plazan, eta itxi egin da, eta sortu da berri bat Ponpaelo, Salestar areto horretan. Orduan, justu utxune hori lekuen eskuragarritasuna eta horrelako gauzak zaildu egiten dituzte antolamenduan, zeren eta ez dakigu noiz, nola, posible den erreserbak egin.
Hortan pixka bat arazo izan dugu, eta ziur aski ja dena finkatuko denean, ez dakit, egoitza nagusi bat izan da, beste ingurukoak errazago dira, eta hor gainera egoitza aparta izango da, baina oraingoz hornitu gabe dago egoitza hori, hortan ere arazo txiki batzuk izan ditugu. Zuen ekimenean, zer nolako garrantzia dauka voluntariotzak? Dena da voluntarioa. Ez dago inor hortan kobratzen duenik, denok gara, por amor al arte lan egiten dugu, eta gustora zeren eta duela gutxi bizi izan dugun auzotik ona etortzea mesedegarria da, oso pozik gaude aldaketa eta jendea berpizten ari dela ikusten dugulako, eta oihartzun pixka bat izatearekin horrek postasuna ematen digu. Pixka bukatzen joango gara, pixkanaka, azkeneko 4 urteetako ibilbide honetan, aipatu duzu ekimena pixka bat zabaltzen joan dela, handitzen joan dela, espazio aldetik, denbora aldetikan, hemendikan aurrera asmoa duzue ekimen hau zabaltzen joateko, edo nola ikusten duzue etorkizuna? Segun eta urtez urte ikusiko dugu, hori aurre ikusita ez genuen, baina ikusi dugu jende gehiago zegoen, eskuragarritasun gehiago, leku gehiago, eta ikusi dugu laguntza gehiago. Hasieran ez ezaguna den talde bati laguntza ematea mesfidantza sortzen du, baina ikusita ze ekimenetan gaude, nola horrek ematen dio bizitza auzoari, nola laguntza ematen dio bizitzeko kalitateari eta bildurra hori edo mesfidantza hori desagertzen den aldetik, gero eta merkatari gehiago eta gero eta jende gehiago, auzoko jende gehiago ikusten ari gara, hori ez dakigu noraino iritsiko den, baina oraingoz ibilbide bat badugu hortik jarraitzeko, hori pensatzen dugu. Zein da Zabalsantxek auzoarentzako duen ametsa? Ez dakit, badira beste auzoetan, Nafarroan edo Iruña herrian, bizitza askoz luzeago dutenak, nortasun propio bat, indarra handia dutenak, eta ekimen gehiagotan sartzen ari direnak, adibidez guk, gauza xume bat sortu dugu, mendira joateko talde txiki bat. Hori eta beste horrelako ekimenak begiratzen noraino iritsi gaitezken, eta gero piztea bizitza gero eta esparru gehiagotan, hori izango zen gure helburua, baina ikusi beharko dugu urtez urte. Bukatzeko, Lazaro, azkeneko galdera bat. Zer esango zenioke oraindik zuen ekimenean, edo jardueretan parte hartu ez du norbaiti, edo bertaratu ez du norbaiti? Gutxienez ikustea, badugu programa egitaragua Instagramen, baita Iruñeko udalak zintzilikaturi dauka egunez egun ze jarduerak izango diren egun bakoitzan, non izango diren, kultura alorrean ere, eta alik eta posible baldin badute pertsona, batez ere auzokideak direnak, ea begiratzea, ea gustokoa duten, ea ideia berriak emateko prest dauden, eta parte hartzen laguntza ematea. Mi esker, Lazaro, etortzagatik. Ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Ez, gutxi gora bera esan nahi nuena hor garbi dago. Mila esker zuen arretagatik eta... Guretzako plazer bat, animo gelditzen zaizuen astearekin eta disfrutatu baita ere. Bale, mila esker. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.